Hau, egunon, olatzenaz, eta DBH-ko euskera eta literatura irakasleanaz. Zeanin 15 urte biziten daro da zanarren, bilbotarranaz, eta gaur egun narru esan aldot euskeraz bizina zala esparro guztietan. Ikastolan dudabarik, etxean, familian eta lagunekaz ere. Eta hori nori esker, edo zeri esker, gurasoi esker. Nire gurasoak erdaldunak dira, eta gu txikia ginenean, iraiza eta bio txikia ginenean, egin eben apostu bat, eta apostu hori izan zen gu ikastola batera, ereduko ikastola batera bidaltzea. Eta horrei esker, gara gaur egun garanak, ez? Euskal Herriko biztanle euskaldunak. Mezu batez ere euskaraldia dela aprobetxatuz, ikastolako ikasleentzat izatea gustatuko litzakit. Zuetako asko oraindik ere zari konturatzen ikastolak eta etxean, gurasoek emoten dutzuen altzor honekin dela euskera ikastea eta euskeraren jabe izatea. Orduan, espero dut nire moduan, zuek ere hemendik urte batzuetara kontziente izatea eta baloratzea daukagun hizkuntza zoragarri hau eta ahalik eta gehien erabiltzea.